Batetik auzitegiekin oraindik arazoak ditu, berak, bestetik Katalunia eta Euskadi oso ondo ezagutzen ditu, eta hori gutxi ez balitz, aspaldi hasi zen, baina oraindik bizi-bizirik kantuan segitzen du. Gaur gurekin, Gorka Kenner! Azpaliko, Gorka! Arratsaldeon. Zemoz? Saldeon. Gorka Kenner. Auzitegiekin arazoa ditu esan dut. Izan zenuen. Eta badut oraindik. Eta baduzu oraindik, ez? Urtebeteko inhabilitazioa pasa zenuen. Estrasburgora joko dugu. Joko dugu. Sozialista abertzaleak taldea ez desegiteagatik, Eusko Legebiltzarraz ari gara. Kasu hartan, Jo Mari Atutxa, Kontxi Bilbao eta zu zeu, Gorka Kenner zenuten Eusko Legebiltzarrean mailan, eta orduan jaso zenuten kondenaura, eta zure kasuan diru isun importante bat, 12.000 euro, eta urtebeteko inhabilitazioa. Eta orain gutxi egin zenuten Estrasburgora joko duzuela, ez? Bai. Eta? Bueno, nik espero duguna da Estrasburgotik babesa jasotzea, hemen izan ez dugun babesa izuzen. Eta, bueno, hau luze joko luke esplikatzeak, baina beste jakin behar da, guk babesa askatu genuenean Tribunal Konstituzional delako garen aurrean, hori izan zen, oain dela 6 bat urte. Bai, urte batzu pasaira, ja, bai. Eta oraintxo esan digute ezetz, beraz, hori da hemen gertatzen dena, ezta? Jarri genuen delegitea, hain zuzen ere, sententzia betetzedin, baina anparoa edo ezezkoa, ez hori zeu, 6 urteren bueltan, ezta? Hori, eta gainera, nahiko epaiketa kuriosoa izan zen, ezta? Azkenean, iritsi ginean Tribunal Supremora. Tribunal Supremoan kausa ikusi behaztutenak ziren alegia guri aginduak zuzentzen ziguten nahiek, ezta? Bai, sozialistak abertzaleak taldea, bai, desegiteko. Eta azkenean, hain zuzen ere, orduan bi edo helioste lehenago, botin kasua ikusi egin zen, eta teoria botin edo zera aplikatu berrean guztiz kontrako aplikatu egin zigun, ez da? Tira, hortxe da, eta Estrasburgora joko duzue, eta ikusiko da, zuek arrazoia ematea espero duzue, eta behin eta berriz esan izan duzue gainera, gaur... Egin beharko gero, gauza berdin nukela. Berdin jokatuko zen betela, ez da? Gorka Kenner politika izona da, politika zainetan dara mazu, ez? Bueno, orain, Asamblea Nacional de Kataluniako militante xumea naiz, besterik ez. Bea, bizi-bizi, Barcelona bizi zara? Bai, sortzi urte dela. Bai, ze beti joan etorrean ikusten zaitugu, horregatik ez? Bai. Gaur etorrean ez kantatzera. Bai, gaur... Eta bide batez kontatzera, bai. Donostian duzu ez? Larrotxenen izango da kontzertua. Larrotxenen, bai. Donostian. Oso gaialdi polita, izuzen ere. Anaia eta biok? Bai. Anaia nire pianista da. Ja. Eta hau zer da? Ez duzu erretiratzeko asmorik edo oraindik publikoak eskatzen dizu kantatzen segitzea? Edo eta zuze horre behar duzu publikoaren berotasuna eta... Pentsazazu hain dela 54 urte hasi nintzala kantari, ezta? Eta orduan, orain egiten duena hobi antzeko zerbait da, ezta? Kantakintza baino gehiago. Baina gustatu egiten zait, noizean behin etortzia kantatzera, Katalunian ere egiten dute. Baina gaurko jaialdia oso diferentea da, gure lehenengo zatian guk kantatu egiten dugu, gure repertorioa, eta bigarrenerako eman digute zerrenda bat, 200 bat abesti osatuta, eta zinetue 8 bat aukeratu. Eta horiek emango ditugu hasiera egingo dugu, jendeak gero kantatzeko gurekin. Dizute formato bezala oso polita izango da. Donostian izango zarete gaur, Arratsaleko 8etan, bagarren batek oraindik joan nahi balu, badakizara egin behar duen, gaur Larrotxen kulturetxean izango da, eta Euskal Herrian kontzertu gehiago ematekotan. Agian bai. Nahi bentsat bai, Oso lanpetuta nago Barcelonan, baina noiz hemen etorri. Barcelona zertan izara? Badokat espatxo propioa. Bai. Eta gero negozio txiki bat edo beste. Enpresei laguntzen edo aholkularitza ematen da takera horretan, ez? Gorka Kenner, ze iruditu zaizu... Ez da nola esan, ez da oso agerian izan Artur Mas
eta lehendakariaren arteko bilera? Banekien galdetuko zen. Bai, galdetu behar nizun, ez? Ez dakit, baina zuk Euskal Herriko politika gintza oso ondo ezagutzen duzu, Kataluniako ere bai, Neri deigarria. Han gainera oso sartuta zaude, zuk zehorrek esan duzun bezala, ez? Asamblean. Bai, Eta hasieratik, bai. Eta pentsatzekoa da, Kataluniaren zati independentzia aldarrikatzen duzula. Oso gauza harrigarria gertatzen ari da, ezta? Lehen, kontu hauei buruz hitz egiteko eta errepresio egiteko beti dana zegoen Euskal Herri begira, ezta? Bai. Orain alderantziz, dana daude Kataluniari begira, ezta? Aber ze gertatzen ari dute. Irudi hau ikusita, Urkullu lehendakaria eta Artur Mas, Ajurieneko eskile bitan ikusi dira. Bai. Hemengo hauteskundeak baino zertxo bai lehenago, Bai. 3 bat aste edo hilabete egon zan Urkullu lehendakaria eta EBko lehendakaria Barcelonan. Arrezkero ez dutuzte elkarrik hausi dutenik. Eta hau, nuen espero egia zan, han giroa momentu honetan ez dago oso Euskal Herrian alde. Ni Barcelona oso ezagutzen dut, Katalunia oso ondo ezagutzen dut, eta beti han sentitu egin duen simpatia, momentu honetan oso bajoa dago. Zergatik, ez dakit, zuke baiestatu beharko didazu, baina entzun dut Euskaldunen gandik ez dutela berotasunik jaso, edo zenbait Euskaldunen gandik. Hori da, eurek esaten dutena. Eta gero pentsazazu, Kataluniak jasotzen duela besteak beste egoera bat non urtero bere PIB-tik edo bere produktu orduinetik 8% bataz beste kendu egiten zaiola eta ez dela berriro bueltatzen, ezta? Eta, bueno, pentsa dezagun zer gertatuko litzateke Euskal Herrian horrelakoak jasoko bagenu, ezta? Eta orduan, hori planteatu danean eta gero Europako helburuak finantzei buruz plazaratu diranean, egon ziren hemen deklarazio batzuk Barcelonan min handia egin zutenak. Alegia, baina, errespetatu beharko da, defizitaren, eta topea, eta ez da. Eta gau, Katalunian hori erori izan bomba bat bezala, ez da. Pentsazu, Katalunian daudela. Ikiota, bai. Bueno, hori da besteak beste, giro hori ekarri duena, ez da. Ez zenuen pentsatzen beraz, Urkullu lehendakariak eta Artur Masek bilera ingo zutenik, ze hitz egin ote dute? Ez daki ba, pentsatazu orain biak Europako hauteskundei begira elkarrekin badotzela, ez da? Bai. Badaukate zertaz hitz egin. Baina pentsatzen dut, hor hitz egin dutena izan da batez ere Kataluniako prozesuaren egoeraz eta nondik norakoaz. Eta nik pentsatzen dut hor egon dela, ez da. Bai, nuen espero. Agian Mas presidentea gongo zan hemen oporretan edo, eta bide batez, baina agian, esan nahi dut, hori iskutatu nahi izan balute, iskutatuko zuten. Baina, agerian jarri dute, hori garri dago, bai. Eta nik uste dut hori... Ez da espero zen zerbait. Nik uste dut, nire ustez, baduela lotura zuzena hauteskundeekin. Ja, hauteskunde Europarrekin esan dut. Ez da egite zerbait erantzina zuen, zuek? Bueno, ez dakit, nik ere ez dakit noski zer hitz egin duten, baina ne irudipena da besteak beste sos kontuetaz hitz egin guzutela, ez? Zen eta Urkullukune honetan Mariano Rajoyrekin negoziak eta estu bat edukiko du. Eta egon da akordioa gainera, zera gupori buruz. Bueno, agian behar zitzaion horretaz Masi zerbait kontatuko edo? Baina Masek ez du ezer espero Rajoyren handik, alde horretatik. Ondo egiten du. Ez du ezer espero, nahi dut, ez du ezer espero, Rajoyk ez duelako emango. Hor ez dago zertaz hitz egiterik. Lehen hitz egin dugunaz, berriro Katalunian nola ikusi da asuntua. Euskalduna joan direla Madrilera beren kupoari buruz hitz egitera, eta ez dutela bat ere ardurarik Katalunian gertatzen ari den, ezta? Bueno, hori Katalunian kontua da, ezta? Horrek egin du mina Katalunian, ezta? Eta hori da, objetiboki gertatu da, ezta? Oain, baina alderantzizkoa ez da gauza berria izan, ez? Alderantzizkoa ez dela gauza berria izan, ez? Nik beti esaten den nire lehen ere Puyolek eta ez dakitze abuin otoka, ez? Euskal Herriaz galde dutakoan... Horrein Jaime txapela jantziko dut.
Bain Euskal Herrian nago, txapela jarriko dut, eta nik nire lagun katalani izaten diet, bueno, agian arazoia duzue, baina begira dezagun urtetan segertatu den, Katalanek joan dira Madilera, beren asuntui buruz hitz egitera, eta paktuak, bata bestearen ondotik, eta Euskaldunak, alde. Orduan, nik uste dut batzuek eta besteak badugula, zer izkutatu, historia honetan, baina, momentu honetan Kataluniako prozesua beste maila batean dago. Bai, erantzi txapela, eta nola da, Barretina. Barretina jantzi, eta nola bukatuko da Kataluniako prozesua, edo ze segida izango du honek, erreferenduna izango da? Bueno, bera, galdetu diaten bakoitzan esan dut. Ea, zein den zure erantzun ofiziala, bersio ofiziala? Bersio ofiziala izango da. Katalunian gertatzea oso serioa da, bat. Bi, Kataluniako prozesua asko zera gehiago soziala da politikoa baino. Eta hori da diferentzia ikaragarria Euskal Herriarekin. Eta horrek egiten du nolabait asko zere indartsuago. Horrek ez du esan nahi segituan zerbait gertatuko denik. Gero politikak bideratu egin behar du prozesu sozial hori. Eta Asamblea Nazional Katalana eta politikoak nahiko batera dihoaz. Orduan, ze gertatuko dan? Azaroaren 9-irako deituta dago konsulta bat. Kataluniako legearen arabera, beraz, normalean egin beharko litzateke, baina gertalitekena da, Madrileko gobernuak azken finean esatea, ez da egingo konstituzionalak edo danalako esaten duelako, ezta? Baina zerbait gertatuko dela, konsultarik egin ezean, hauteskundeak egon guriateke, segurazki, naiz eta Masek esan duen 2016ra bitartean egongo dela gobernuan, nik nire duda baditut horretaz, eta hauteskundeen ondoren edo zer gauza gertatu liteke. Azken finean zer gertatuko dan? Haustura izango ote den? Bitu, hor egon nintzen. Gizakatean ez, bai. Egon nintzen, 36. kilometroan, nire amaren herrian bertan. Zein da, zure amaren herrian? Gertu, Gandesa terra altan. Egon nintzen, anpostatik berago. Hori ikusita, konprenditzen alduzu zerbait gertatuko da, gertatu behar duela. Oain, nola bukatuko den historia, negoziatu egingo dan edo ez dan, Europak azkenean behartuko duen Espainiako gobernua negoziatzera, nik ez dakit. Bola hortan ez dut ikusten argi. Hango gizartean gogoa ikusten da bintzat. Bai. Eta oso urrutira joan dira. Hori da, izuzen ere, Euskaldunek oainikan ikusi ez dutena. Nik askoik konbidatua nago, telefonoz egitera, eta ikusten dut hemen jendea nahiko galduta dagoela. Nik uste dut Barcelona joatea besterik ez dagoela, susmatzea, han gauzak izugarri aldatu direla, ez da. Gorka Kenner, benetan asko estimatzen dizut, gaur bisita egin izana, ikusle guztiok, gaur interesik izan ezkero, eta betiko, eta gaurko Gorka Kenner entzuna izan ezkero, bere anaiarekin batera, gaur Donostian. Gorka Kenner, borraz. Horregatik, nire barretina borraz da. Beste partea. Bueno, nahi duzuen guztietan hemen lasai. Estimatzen dizu bisita, eta hortik aurrera kantuan entzun nahi zaituenak. Tolosa. Tolosako irudia dira. Kontzertu oso polita izan zen hori. Gorka Kenner borraz. Gaur 8:00etan, Larrotxeneko kultur etxean Donostian. Eskerrik asko. Bueno, aio.